Beno, horrein hasiko gara formulario bat betetzen. Nik egin eukan bat hemen, Driven, froga 02 eta zabalduko dut. Hemen badaukagu galderak eta erantzunak, hori da lehenengo gauza menuan, galderak izango da hori, galderak prestatzeko eta erantzunetan ikusiko ditugu egin diren erantzun guztiak galdetegi horretan. Ikusi aldugu laburpen bat, galderaz galdera ikusi aldugu, hemen agertuko dira zenbat galdera dauden, eta banakakoa ere, ikasle bakoitzarena ikus dezakegu. Hemendik egin aldugu Excel bat edo kalkulu horri bat datu guztiekin. Ikusiko dugu pizka bat hobeto, geroago. Eskuinean badaukagu menu bat. Menu horretan agertzen diren aukerak dira. Gehitu galdera, sakatzen badugu, galdera bat gehituko da, eta hemen ikus dezakegu zenbat galdera mota dauden. Hasiko gara zera batean ikusten errezenak edo gehiago erabiltzen direnak, lehenengo 5, eta gero ikusiko ditugu besteak. Bigarrena da inportatu galderak. Sakatzen badugu, ditugun inprimak guztiak zabalduko dira, eta hortik inprimatu ahal izango ditugu galdetegi horren galderak. Honetan jartzeko. Orain utziko dugu. Sakatzen badugu gehitu izena edo azalpena, zabalduko da leiho bat, baina galderari gabe. Bakarrik azalpen batekin, edo izena eman nahi badiogu atal bati edo horrelakorik. Zabalduko dugu orain. Sakatzen badugu irudian, txertatu ahal izango dugu irudi bat galdera barruan. Normalean, azalpen bat egiteko edo momentu batean laguntza bat emateko irudiarekin. Eta berdin zabaltzen badugu bideoan, YouTubeen edo gure Driven, gure RL-an bilatu ahal dugu bideo bat baitare gehitzeko ariketetan, galderan. Normalean jarri ahal dugu bideo bat, gero komentatzeko edo laburpena egiteko edo horrelakorik. Eta azkenengoan, gehitu atala, egin ditugu atal desberdinak, hemen daukagu lehenengo atala, eta orain sortu duguna, bigarren atala. Atalak egin aldira, momentu batean, kontrol batean, edo horrelako batean, azterketa batean, erantzunen arabera, edo mailaren arabera, atal batetara edo beste batetara bidaltzeko ikasleak. Suposatu, galdera bat erantzuten badute ondo, atal batera bidaliko dugu umea. Baina ondo erantzuten badu, beste atal batetara bidaliko dugu. Kontrolatu ahal dugu pizka bat, desberdinak egiteko edo mailaka egiteko galdetegiak.